kantuak. Proiektuak. Herriko agenda. Eguraldia. Kultura. Asmakizunak. Eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Kaixo lagunok, Ongi etorri gaurko Berbalapiko irratsaiora. hemen mikrofonetan Enara eta Joara izango gara aurkezle lanetan. Gaur azaroak 20. mailako taldeko ikasleak izango gara zuzenean. Gaurko irratsaioa oso interesgarria izango delakoan gaude. Beraz, belarriak zabaldu eta adi egon. Beno, hemen dugu irratsaioko lehen partaidea. Nor zara? Kaixo, ni Iban naiz, eta eguraldi buruz hitz egingo dizatet. Nahi duzunean. Osteguna egun lainotsua izango da, eta euria egin dezake gauean batez ere. Temperatura 7 eta 16 gradu bitartetakoa izango da. Ostiralaren temperatura jaitsiko da, eta euria egingo du. La mikaina, eskerrik asko. Hurrengo atal honetan, proiektuan lantzen ari garen gauzei buruz hitz egingo digute. Dakizuenez, eskola osatzen dugun komunitatean dauden jatorri ezberdinak ezagutu eta hainbat herrialde lantzen ari gara. Horren harira familia ezberdinak elkarrizketatu ditugu beraien jatorriari buruz gehiago ezagutzeko, baita beraien bizitzei buruz ere. Hemen dira aurreneko taldeko partaideak. Nortzuk zarete? Kaixo, gu Luzia eta Gaston gara. Eta zer ekarri diguzue? Gure taldean Albania herrialdea lantzen ari gara. Europan dagoen herrialde hau, Italiatik nahiko gertu dago Mediterraneoan. Aurrera, entzuleak zain dituzute. Ostiral arratsaldean Adelisa etorri zen gure galderak erantzutera, eta gauza interesgarri hauek esan zizkigun. Bere herriaren izena Puka da, Albaniako mendialdean, itsasoko mailatik 600 metrotara dagoena. Txikia eta gardia dela esan zigun, eta temperatura freskokoa udan eta hotzekoan neguan. Bertako lasaitasuna eta natura gustatzen zitzaion. Ideia bat egiteko Gasteizen altuera antzekoan dago. Hotz ederra egingo du neguan bertan. Kontatu zigun beste gauza interesgarri bat. Honako hau izan zen. Historia zehar, Albania herri ezberdin egon direnez gaur egun kultura eta erlijio ezberdinak daudela bertan. Hala ere, gazten artean gero eta ohikoagoa dela erlijioak ez jarraitzea esan zigun. Hurrengo partaideak entzungo ditugu jarraian. Nortzuk zarete? Kaixo, gu Josef eta Medi gara. Eta zer ekarri diguzue? Senegaleko herria lantzen ari gara. Gure taldean, Afrikako herrialde polit honetatik gure herritara etorritako auzokideak ugariak dira, eta guk eskolako guraso batekin elkarrizketa izateko sortea izan genuen. Ea ba nahi duzuenean. LH bateko Mohameden aita etorri zen, Abdulaye. Orain dela urte desente Senegaletik etorritakoa dena. Abdulayek esan zigun bera arrantzalea dela, eta Senegalen Kaiuko izeneko itsasontziekin joaten zirela arrantza egitera. Orain Getarian dago arrantzale moduan. Bertako janari tradizionala arroza arrainarekin da. Senegaletik etorri zen itsasontziz, bere familia han utzita. Jubilatzen denean Senegalera bizitzera itzuli nahi duela esan zigun. Oso ondo, egin duzute, eskerrik asko.
Horren harira, familia ezberdinak elkarrizketatu ditugu, beraien jaioterriari buruz gehiago ezagutzeko, baita beraien bizitzei buruz ere. Hemen ditugu hurrengo partaideak, nortzuk zarete? Kaixo, gu Bibian eta Sare gara. Eta zer ekarri diguzute? Gure proiektuaren bidez, aurreko aste artean, azaroak 12an, orain dela urte asko, Nigeriatik etorri zen guraso bati egin genion elkarrizketa. Gainera, gure gelakide eta laguna den Josefen aita izan zen elkarrizketatua. Bestetik, ezin esan gabe utzi gure gelakide den Daniren familiako kideak ere nigeriarrak direla jaiotzez. Elkarrizketara itzulita, elkarrizketatuaren izena Feliz da eta 58 urte ditu. Hasteko, esan, traje tradizional batekin etorri zela, tunika moduko jantzi koloretsu bat. 2001an etorri zen Euskal Herrira eta urte batean gaztelania ikasi zuen. Makina bat da Feliz. Nigeriara joaten denean familiako jende ezberdinena etxez etxe joaten dira bisitatzera denei. Etxe bakoitzean egun batzuk pasatuz. Ze polita! Zein interesgarria den zuen proiektua, eskerrik asko. Orain etorri dira hurrengo partaideak, nortzuk zarete? Kaixo, gu Aizea eta Josef gara. Eta zer ekarri diguzue? Aurreko ostiralean Nikaraguako Angela eta Rafael etorri ziren. Nikaraguako kirol tradizionalak futbola eta beisbola dira. Eta bere janari tradizionalena pikadilloa da. Pikadilloa artoa, oliaskoa eta saltsarekin eginda dago. Ze gozoa ez da? Nikaraguan uda eta negua bakarrik daude, eta ordua ez da aldatzen. Esan ziguten urte osoan zehar eguzki orduak eta gauekoak ia berdinak direla. Orduerian izaten direla egunsentiak eta iluna barra. Ezin ahiztu beraien familiak eta edozeineko beti laguntzeko jarrera izateak duen garrantzia. Nikaraguarrentzat guretzat ere alaia izatea komeni da. Orain, Eki eta Inesek zerbait esan nahi digute. Kaixo, gu Ines eta Eki gara, eta bizikidetza batzordeko kontu batzuk esatera gatoz. Azaroaren 25ean, astelena, emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna da. Herrian zein eskolan, hainbat ekintza egingo dira. Indarkeria honekin amaitu eta tratu onak garatzeko beharra dugu. Astelenean, tximeletak morez margotuko ditugu. Geletan eta ondoren jolastokiko eremu ezberdinetan egongo diren puntuetan jarriko ditugu. Horrez gain, geletan ere gauza ezberdinak lagunduko ditugu. Herrian kontzentrazioa egingo da 7:30 kalegoen plazan. Aurten ere bizikidetzeko busoia martxan jarri dugu. Sarrera nagusiko bankuaren ondoan dago. Eta zerbait gertatzen bada, gatazkak irainak ez zaizuena gustatu. Gelan dituzuen papel batekin idatzi dezakezute. Beste aldean, ia irtenbide bat bururatzen zaizuen. Hori berriro ez gertatzeko jarri dezakezue. Eskerrik asko, bikote. Prest daude hurrengo hizlariak, nortzuk zarete? Kaixo, gu Ander eta Maili gara. Eta zer kontatuko diguzute? Guk Sorion tartea aurkeztuko dugu. Aurrera ba. HH lauko Jon Luna Mejiak azaroaren 21ean 4 urte egingo ditu.
HH5-eko Joriz Gorroño Leibarrek azaroaren 22an eta Marian Montserrat Urbina Landesek azaroaren 20an 5 urte egingo dituzte. LH5-beko Muad Fatik azaroaren 22an eta Shirley Evangeline Serrano Lópezek azaroaren 23an 10 urte beteko dituzte. LH5-beko Mohamed Amin Chaibek azaroaren 26an 10 urte beteko ditu. Zorionak denei eta espero dugu ondo pasatuko duzuela zuen urte betetze egunean. Oso ondo, eskerrik asko. Asmakizun eta txisten ordua da orain. Adi denok! Gu Unai eta Dani gara, eta txisteak eta asmakizunak kontatuko dizkizuegu. Aurrera, nahi duzenean. Lehen dabizi auleko asteko asmakizunak erantzuna esango dizkiogu. Lehen eta bigarren mailakoen asmakizunaren erantzuna zuzena diamante da. Irabazlea LH2 gerako Lander izan da, zorionak. 3 eta 4 mailakoen asmakizunaren erantzuna zuzena gatza da. Irabazlea LH4 gerako Luzia izan da, zorionak. Eta 5 eta 6 mailakoen asmakizunaren erantzuna zuzena Pirita da. Irabazlea LH6 gera Magi izan da, zorionak. Orain, aste honetako asmakizunak esango dizkizuegu. 1, 2 eta 3 mailetarako asmakizuna. Polita naiz aurretik eta itsusi atzetik. Une oro ere aldatzen naiz. Eta oso hauskorra naiz, kontuz nirekin. Polita zaude ikusteko. Begiratu niri. Ba aldakizu nor edo zer naizen? Berriz esango dut. Polita naiz aurretik eta itsusia atzetik. Une oro ere aldatzen naiz. Eta oso hauskorra naiz, kontuz nirekin. Polita zaude ikusteko. Begiratu niri. Ba aldakizu nor edo zer naizen? Orain 4, 5 eta 6 mailekoentzat asmakizuna. Zu jaiotzetik daukazu. Gurasoek aukeratuta, baina bestek erabiltzen dute. Zer da? Errepikatu egingo dut. Zu jaiotzetik daukazu. Gurasoek aukeratuta, baina bestek erabiltzen dute. Zer da? Erantzunak zuzendaritzaren sarrean dagoen kutxan sartu behar dituzue, eta datorren asteko saioan izango ditugu irabazleen izenak. Amaitzeko txiste bat. Lazkao txiki bertsolariak azken 50 urte ia hilda zeramatzan. Emakume bat ezagutzen zuela esan zuen behin bazkari batean. Nola ba, ezinezkoa da, erantzun omen zion lagun. Batek eta nor da ba emakume hori? Kasilda, motel kasi hilda da emakume hori.
Prest ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Kaixo, gu Ander eta Maili gara, eta munduko bitxikeri batzuk esango ditugu. Ba zeneki zuen Asian dagoen Bangladesh herrialdean azterketa kopiatzeagatik kartzelara eraman ahal zaituztela? Espero dezagun gure irakasleei horrelakorik ez okurritzea. Badakizuen munduko leku baten izenik luzeena. Taumata, waka, tangirangako, hau, tamatea, uripuka, kapiki, maunga, oro, nukupoka, ibe, unu, akitana taudela, eta Zelanda berriko mendi baten izena dela. Eta gu pentsatzen Roman eta Horreixo izen zaiak zirela. Baina, alproja ederrak eginda zaudete bikote, eskerrik asko. Prest daukagu hurrengo partaidea, nor zara eta zer ekarri diguzu? Kaixo, ni Maialen naiz eta herrian hurrengo egunetan egongo diren gauzei buruz hitz egingo dizuet. Aurrera ba, entzuleak prest dituzu. Gaur, arratsaldeko 5 ipuin kontalaria izango dute. LH bat 2 mailakoak Gotzongarate liburutegian. Feminismoa eta genero inklusioari buruz. Ostegunean, Santa Cecilia eguna ospatzeko txaranga egongo da kalean arratsaldeko 6 aurrera. Erralde txikien erakusketa egongo da kulturretxean, azaroaren 22 abenduaren 5. Igandean, zineman Transformers 1 pelikula egongo da umeentzako ikusgai arratsaldeko 4:00. Orain badakizute zer egongo den Elgoibarren datozen egunetan. Prest daukagu azken partaidea, nor zara? Kaixo, ni Oñaz naiz. Eta zer ekarri diguzu? Dupla taldeari buruz hitz egingo dizuet, eta irratsaioaren amaieran nire gomendioa den abesti bat jarriko dugu. Dupla Gurainen 2019an sortutako musika taldea da. Gari Uriarte eta Beñat Oribek osatzen duten taldea. Musika estilo ezberdinak nahasten dituzte, abesti martxoso eta dantzagarriak sortuz. Euskal Herriko 11 txokoetan eman dituzte kontzertuak dagoeneko. Eskerrik asko Oñatz. Beno lagunak, agur esateko ordua iritsi zaigu. Oso gustora aritu gara zuekin. Duplaren kanta polit honekin uzten zaituztegu. Animatu dantzatzera. Agur eta datorren astean arte, ondo izan. Larun bat gaua, luna llena, konturatzeako hasi zen berbena. Nahiko txarra, por cierto, una pena. Zutopatzea izan zen onena. Plaza osoa genukan epaie, ta nire lotxa atera zen galtzaie. Gerrioko bat perurenaren pare, baino ikuskitako antiojo kendu gabe bazpare. Diriki trauki ezin naizo eti jaiki, berandu ibili ginen zuetani. Diriki trauki ezin naizo eti jaiki, berandu ibili ginen. Zaitut aspaldin ikusi, tapukatu genuen biluzi. Elizaren atzean, akinoa
champán, tampoco jacuzzi. Urbiltzen hasi naiz zureana, dantzatzeko gogoa daukat, ondo pegauta, a ver si suena la flauta.